Informatikaren eta teknologia berrien zaleak biltzen dituen Gipuzkoen counter topaketak aurreikuspen guztiak gainditu ditu. 600 parte hartzaile eta 2600 bisitari, orotara 3200 lagun batu ditu asteburuan Tolosan. Antolatzaileak oso pozik azaldu dira egitasmoa nola joan den ikusirik. Prestakuntza ekintzen eskaintzari esker partaideek aukera izan dute segurtasun informatikoaren, realitate virtualaren edo 3D inprimaketaren gaineko ezagutzak partekatzeko. Eta Open gunean edo eremu librean ere, hitzaldi eta tailerren bidez, gaianitzen inguruan ikasteko aukera izan da. Zibersegurtasunaz, datu pertsonalen babesaz edo dronei buruz esaterako. Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusiak adierazi du, ekimen isolatu bat izatetik, egungo errealitate ekonomiko eta sozialarekin gero eta lotuago egotera igaro dela. Nik uste dut hemen, azkenean sortzen ari dela lotura bat, realitate hauekin eta esan dezakegu mundu ekonomiko eta gizarte munduarekin. Garai batean, segurunez, encounter hauek pixka zeroen isolatuak, ziren, esan dezakegu, talde bat euren balioekin, euren kodigoekin, baina ikusten duguna da, eta nik ematen nuen datua garbia da, Gipuzkoako enpresen 80%ak dagoeneko ere prozesu produktuak sarera konektatu dauzka. Horrek eskatzen duena da, segurtasun bat, izugarria, orain bai, baina etorkizunari begira gerozta gehiago. Orduan, testuinguru hortan, hemen dagoen ezagutzak asko lagun dezake prozesu hortan, prozesu produktibo, seguruak eta ziberseguridade hori garatzeko. Hori da aldatu duena, Garai batean isolatuago zeuden, da gaur egun oso lotua daude gure realitatea eta gerozta gehiago.